STEAMa da ikastetxeko STEAM proiektua, nesken STEAMa sustatzeko erabiltzen duguna, eta da ematen diguna borobiltasun bat ikastetxean egiten ditugun proiektu guztiei. Eta horrekin lortzen duguna da arlo guztietan lantzea STEAM proiektuak, bai IKT aldetik eta bai berdintasun aldetik. Nik uste klaustrorako erabiliko nukeen hitza izango litzateke motivazioa, ez? Motibatu gaitu, neskak laguntzeko, nesken autoestima hori sustatzeko, eta nik uste danok murgildu garela orain arte egin ez dugun lan batean, eta horrek motibatu gaitu lan honetan jarraitu ahal izateko eta proiektu hau garatu ahal izateko. Gure eskola genero arloan berdinagoa izatea lortu nahi dugu. Eta geroz eta ekintza gehiago egiten ditugu. Eta horien artean, bada LH seigarren mailan Inspira proiektuan parte hartzea, bertan STEM karrerak sustatzen dira denon artean, baina batez ere nesken artean, eta DBH laugarren mailan ere gai berdinarekin jarraitzen dugu, beraien ikasketak erabakitzeko orduan. Nabaritu dugu neskak batez ere oso ondo sentitzen direla eta beraien autoestima igo egiten dela, gai ikusten dutenean beraien burua, gauza hauetan edo arlo hauetan parte hartzen. Lehenengo urtea da aurreko ikasturtea egin genuena proiektua eta ja ez dakigu oraindik, begiratu beharko dugu hurrengo urteetara, baina ikusi dugu dagoeneko sustatu dugula teknologia arloan nesken parte hartzea eta lehenengo aldiz laugarren DBH-en teknologia aukeratu dute, hainbat neskek orain arte ez geneukanean, neskarik arlo horretan. Gero talde lana be bai lantzen duzu eta hori ona da gero lanarentzat eta hori guztia. Eta ez da bakarrik diseinatzea, gero be bai montatu behar duzu eta dibertigarria da. Niretzako STEAM proiektua oso garrantzitsua izan da niretzat, nola demostratzeko nik nahi dudan lanean egin ahal dut lan hori pozik egiten banau, berdin da mutilen edo nesken edo berdin da zeren lana den. Eta mutilak ere bai batzuetan gertatzen zaie, ez da gai askotan gertatzen, baina ere bai. Hori nesken lana da edo nesken kirola da, ba ez, ba bakoitza pozik egiten diona, ba egin dezala. Guri STEAM proiektuan parte hartzea autoestima igo digu.